Denak dirudi ohikoa Euskal Hirian. Bisitariek ez dute ezer berezirik sumatzen. Bertakoek ez diote garrantzirik ematen, baina 100 superheroi bizi dira bertan. Ni joki naiz, astean zehar eta astean ordu batez superifrastiko euskara ikaslea naiz eta elkarrizketa bat kilometrotara entzuteko gai. Mintza praktika egitasmoak 20 urte beteko dituen honetan, omenaldia egingo zaie mintzalagunei. Ni Maria, kazetaria, eta astean ordu bete superfekzio. Argiaren abiaduran hitz egiteko. Mintzalagun edo euskararen alde egunerokoan alea jartzen duten superheroiei, euskal talento paguneak eta bagel alkarteak atzo adierazi bezala. Zain ondo dagiket. Izan ere, Jasone Mendizabal topaguneko zuzendariak nabarmendu zuenez, mintzalagunen aleginari esker bizi berritzen da euskara eta superheroiak bezalaxe sarri ikusezinak izaten dira. Eta bate, txu! 1993an egin zen lehen mintzalagun promozioa Donostian. Indarra, kemen! 20 urte hauetan milaka izan dira egitasmoan parte hartu duten euskaldunak. Aleginaz! Hasiera batean, dozena bat bagerakide euskara ikasle banarekin elkartzen zen euskaraz mintza praktika egiteko. Eman dezakedala. Lehenengo urratsak ematen hasi eta mintzalagun egitasmoa hezurman bitzen joan zen, gaur egun hartu duen edapereraino. Aitziber Gurutzeaga bagel alkarteko kideak azaldu duenez, Donostian 230 lagun inguru aritzen dira orain mintza praktikan. Aurreko ikasturtean, 5.500 mintzalagun elkartu ziren Euskal Herri osoan edatuta dauden egitasmoetan. Gainera, azken urteetan bereziki indartu dira hirigune handietako egitasmoak. Hau guztiagatik eta euskara ikasle hauek hizkuntzaren biziraupen eta edapenean duten garrantziagatik, mintzalaguna komenduko dituzte ikasturte honetan. Berbalaguna! Bestalde, aurten ere abiatu da mintza praktika egiteko izen emate kanpaina. Super mintzalaguna zara! Elkartu gurekin! Horretarako beharrezko informazioa herriko euskara elkartean, euskaltegian, udalean edo 3bikoitz mintzalaguna.org webgunean topa daiteke.